Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz. Zer lurren jainkoa, zugandik dator on guztia. Sartu gure bihotzean zuganako maitasuna. Lot gaitzazu gero eta estuago zurekin. Gure baitan indar dezazun onden guztia. Eta indartu duzuna, arreta handiz zaindu zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baitan, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Korintotarrei. Senideok, ez natzaizue mintzatu ahal izan, espirituzko gizonei bezala, haragizkoei bezala baizik, Kristoren aurrean, hautso direnei bezala. Esnea eman dizuet edateko, ez jateko gauzarik, ezin bai zenuten hartu. Oraindik ere, etzerate gauza, haragizko baizerate. Izan ere, zuen artean ezin eramanak eta eztabaidak direlarik, haragikoi agertzen zerate eta giza erara ibiltzen. Batak ni Paulorekin nago, eta besteak ni Apolorekin diozuenean, ez alzerate gizon bezala ari, zein da bada Apolo eta zein Paulo. Sinismenera ekarri zaituzten jainkoaren sarbitzariak, jaunak bakoitzari eman dioneran. Nik landatu egin duen, Apolok ura eman, baina hazierazi, jangoikoak hazierazi du. Izan ere, ez dira ezer, ez aldatzen duena, ez ura ematen duena, hazierazten duena baizik, jangoiko alegia. Landatzailea eta ur emailea bik berdin bat dira, baina bakoitzak bere lanaren neurrian jasoko du. Saria, jangoikoaren lankide geragu, zuen berriz, jangoikoaren lur, jangoikoaren etxe. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Bai doatzu jaunak aukeratu duen herria. Bai doatzu jauna jainko duen jendea, bere oinorde hautatu duen herria. Bai doatzu jaunak aukeratu duen herria. Begira dago jauna zerutik ikusten du giza seme guzti. Bai doatzu jaunak aukeratu duen herria. Jauna zuekin. Espirituarekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesus sinagogatik aterata Simonen etxean sartu zen. Sukar handiak harturik zeukan Simonen amari arreba, eta haren alde eskabide egin zioten. Jesusek harengan makurturik sukarrari agindu zion, eta sukarrak utzi egin zuen, eta berehala jaiki eta sarbitzen hasi zitzaien. Eguzkia sartu zenean, nola nahiko gaitzez gaixorik zeuzkaten guztiak ari zeramazkioten, eta berak banan-banan eskuak ezarririk sendatu egiten zituen. Askorengandik deabruak ere ateratzen ziren deadarka, esanez, zu jangoikoaren semea zera. Jesusek zorrotz agintzen zien eta ez zien uzten hitz egiten, bai baiz egiten Mesias zela. Eguna argitu orduko atera eta leku baztertu batera joan zen, eta jendea haren bila zebilen aurkitu zutenean, eutsi egin nahi zioten aldegin ez zezaien. Berak ordea esan zien, beste herriei ere hotsegin behar diet jangoikoaren arreinua, hortarako bialina naiz eta.
eta Judeako sinagogan hitz egiten jardun zen. Jaunak esana. Lehenengo irakurgaian, Paulok halako gutuna bidali zien korintotarrei, Korintoko kristau elkarteari. Bere eginkizun, esan genezake, misolari printzipala izan zen kristau komunitate txikiak sortzea. Mediterraneo inguru osoan, batera, bestera joaten zen, eta predikatzen hasi, batzuk ez zioten haitu nahi, beste batzuk gaizki hartu eta kaso jipoitu edo korrika ies egin behar izan zuen behin baino gehiagotan, eta jipoi galantak ere jasan, eta beste batzuk ordea, halako esan genezake, harriduraz, pozez, onartzen zuten bere berri ona. Jangoikoak haien bihotzetan hazi hori nolabait ere hazi eta komunitate txikiak sortzen ziren hasieran, gutxi batzuk izango ziren, gutxi batzuk Efeson, gutxi batzuk Tesalonikan, gutxi batzuk Korinton, gutxi batzuk hola zen. Eta San Paulok garai hartan gure baliabideak ez zituen, pentsatu behar dugu ze meritua zuten jende haik izan balituzte gaur egungo avionak eta gaur egungo telefonoak eta interneteko zeak eta ze ez ote zituzten egingo guzti horiekin. Haiek oinez, barkuz, txalupaz, asto gainean, nola nahi, baino batera bestera ibili ziren. Eta bere komunikatzeko modua eskutitzak gutunak bialtzea izaten zen. Horietako batzuk, kanonikoak, evangeliotan arkitzen ditugu. Jainkoak inspiratuta bezala aitortzen baitugu. Eta horietako bat, Korintotarrei zuzendutakoan puske bat, zati bat entzun dugu gaurko lehenengo irakurgaian. Eta ohartzen gera, 2000 urte pasatu direla, baino gizakiak ez gerala horren beste aldatu. Eta batzuk esatu zuten, ni Pauloren naiz, bestean ni Paulorena, eta zatiketa dibisioa zegoen Korintoko kristau elkartean. Ez ziren asko izango eta hala ere zatituta. Hala ere batzuk asarre edo batzuk alde batetik, bestetik, eta idazten die batasunerako. Nolabait ere konbentzitzeko, ohartarazteko. Ez zerate batzuk nereak eta besteak apol denok kristorenak gera. Hoixe da, Paulok ulertarazi nahi ziena Korintotarren. Akaso nerea hoz entzun duzue aurreneko aldiz berri ona. Eta beste batzuk Apolori esker, Apolo hango ze bat izango zen, eta Apolori esker baita ere barneratu duzue. Baina ez ni eta ez Apolo, jainkoa izan da zuen bihotzetan hazia ereinduena. Jainkoa izan da horri halako bizia eman diona. Hoixe da Paulok orain dela 2000 urte gogorazten ziena. Eta batez ere ohartzeko nondik heldu den fedea eta ze importantea den elkartuta egotea. Eta ez gerala gizakiengan gelditu behar inolaz ere. Naiz eta munduko pertsona karismatikoena izan, izugarrizko karisma edo izugarrizko etorria edo izugarrizko kualidadek edo virtutek guk Jesusik jarraitu behar diogu. Ongi dago, pertsona batzuk akaso lagunduko digute, bestek baino gehiago, eta ongi dago hori, eta normala da, eta batzuei lagunduko diete batzuk, beste batzuei bestek, baina ahaztu gabe San Paulok gaurko gutunean gogorazten diguna. Jesusen jarraitzaile gera. Eta gizakiak denok mugatuak, denok ahulak gera, elkarri laguntzeko agindua eman digu Jesusek, elkar maitatzekoa, batzuk akaso bestei laguntzeko momentu batzutan, akaso bizitzako momentu batzutan batzuk beste batzuei gehiago lagundu, eta gero akaso beste momentu batzutan bestek, baina edozein kasutan ez dugu ahaztu behar, importantena hemen Jesus dela. Gure hartzailea, gure maisua, gure jainkoa. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki Frantzisko gure aita santuaren alde. Bisita apostolikoan dago, eta oso urrutira gainera joan da, Asia eta Ozeaniara gaur aiatu da, Jakartara, Indonesia.
Indonesiako kapitalera. Da, eskatuko dio Jaungoikoari indar eman dezaiola eta bere bidai apostoliko honek fruitu ugari eman ditzan eska dezaiogun jaunari. Arren eskatzen dizugu jauna. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Andres Zestau jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan eska dezaiogun jaunari. Arren eskatzen dizugu jauna. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eskaintza santu honek jauna, ekar dezaigula beti zure salbamenaren doaia. Sakramentuetan irudiz ospatzen deguna, zure indarrak bere betera eraman dezan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu Jaungoikoa guztidun beti ereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen baidegu. Fede biziz, haren piztuera itortzen eta itxaroten sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi arro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio hontatik. Hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afabondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin,
Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goa jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Andres Zestau. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zezana, santua izan beti zure izena, eta beti zure erreinua, egin beti zure naia zeruan bezala lurrean ere, eman duzu gaur egunontako ondia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorri nahi barkatzen diogun ezkero, eta ez duten tarita eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zurea zure gantza, zure ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, ere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, Zuzenduko pekatua erruki jauna, jangoikoaren bildotxa, zuzenduko pekatua erruki jauna, jangoikoaren bildotxa, zuzenduko pekatua emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ez naiz inoa zure etxean sartzeko, baina esatuz bat eta sentatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Mai sartuko giharturik otoitz egiten dizugu jauna. Maitasunaren agiriaren janari honek sendo dezala gure bihotza, gure senideengan zu zerbitza zaitzagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Bedika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Amen.